Bermeoko udalak herriko hainbat puntutan irisgarritasuna hobetzeko helburua esarri zuen legealdi hasieran eta pixkanaka helburu hau lortzen doa. Une honetan Sarragoitzi auzoan lanak aurrera eramaten ari dira. Bertako auzokideek etxera iristeko edo herrira jaisteko erraztasun gehiago izan dezaten. Lan hauek askatasun bidea kaletik Sarragoitzira igotziko bidearen egoera hobetzea du helburu, horretarako 252.000 euroko inbertsioa aurreikusi da. Arazo bat planteatzen da hala ere, malda handia dagoela, gainera errepidearen ertzetik doazen eskiarek ere arazoa dute. Malda handia izateaz gain, eskailerak zaharkituak daude eta hauek berritu beharra zegoen. Gauza bera esan dezakegu goiko aldean, etxebizitzen blokean aldamenean dauden eskiara eta espaloiei buruz ere. Proiektuak eskiara berria egitea aurre ikusten du, eskiara berri hauek errepidearen aldamenetik joan beharrean Bihurgunea ekidin eta beko aldetik zuzenean igoko dira. Bidearen beste aldean ere espaloi berria egitea aurre ikusten da, eskailera bertatik pasatzeko aukera bakarra izan ez dadin. Goiko aldean ere eskilarak eta espaloia berrituko dira. Egingo diren lan hauei esker, herritarrek erraztasun gehiago izango dute mugitzeko eta euren bizi kalitatea hobetuko da. Gainera, larrialdietako ibilgailuen irisgarritasuna ere nabarmen hobetuko da.